komentetan gabizen duen azkeneko hilabetietan, langile honek ja hilabetik edaru ez greban, eta zergatik dauz greban, honek Arantzarreko parkineko, kamioien parkineko langileek die, 5 langile die, eta ze binkulo dekie, ze lotura dekie udalagaz, subkontrata badala, udalan subkontrata bada, udalan kontrata bada, zuzenean kudeatu beharrean udalak, azpikontrata bidez egiten dago. Benetan zerbitzu publiko badalako. Zer egiten dabe? Kontrol de acceso de camiones. Hori egiten dabe. Ados? Honei ze pasetan da? Segaitik pasetan da bila udana? Egoera da, que a esto se les aplica el convenio estatal. Hauei aplikatzen jake hitzarmen estatala. Orduen honek antolatu zien, udalari eta enpresari interpelatzeko eta esateko hitzarmen propio bat naizala. Segaitik hitzarmen estatal aplikatzen jakielako eta ondorioz dekielako el salario mínimo interprofesional y casi la jornada máxima anual. Ados? Zer eskatzen da hitzarmen propio horretan besteak beste? 1.400 euro 14 pagatan. Subrogazio barik ez dago estabilidadea, ez dago oreka, enpleguan. Eta langileek ezin diegon 4 urtien behin beldurrez beraien enplegua gaitik. Hori da udal gobernu honek bultzatzen dauena? Inestabilidadea, enpleguan. Subrogazioa zalantzan jartzen dabe. Eta hori iruditzen jaku oso larrixe iruditzen jaku. Behin hori izan da, gaur jogu manifestazio bat, gaur plenu ebe bai dau eta galderen godotzi egu zuzen, eta gure gune da interpelatu zuzenien. Eta esan, hau da, udal gobernu honek eta alderdi politiko hauek bultzatzen da bena? Subrogazioa ez bermatzea? Langile subkontrata hauek nahi dugu zenien kalera botatzea? Hori alde batetik eta bigarrena, gure azpikontratetan hitzarmen estatalak egotea? Hori bultzatzen dugu? Zebai, batzutan Madrilek deko errua, gauza askoren errua, argita garbi. Baina beste batzutan, albada ekidin, eta albada neurriak hartu hemen, hartu bihar die. Eta udal honek, hein aldau, hein bihar dana, langile azpikontratatuek ez eukiteko hitzarmen estatala, que no estén bajo convenios estatales, eta subrogazioa bermatzeko. Hori da eskatzen dana. Hitzarmen propio bat, eta subrogazioa. Eta espero dugu udalak jarrera aldatzie, interpelau dugu behin da berriz esan dutxegu gure telefonu badekiela, batzartzeko gurekin nahi da bienien, eta gu konsideratzen dugu, efectivamente, grebalari hauek botako da bezala. Orduen, gure telefonu dekie, batzartzeko gugaz gure da benien, eta konpondu aldata oso konponbide errezadeko gure gaz batzartu, hitzarmen propio batei, eta subrogazioa bermatu, lizitazio berrian. Errezela konponbidea, eta espero dugun udal gobernuek iritzez aldatzi hori da nahi dugun gainera. Honekin amaitu eta hori bermatzea.